zeatik ez agur? Osea, agur esatiare ona da. Osea, ja ikusten baizu formazio batek hau izan da bizitzeko modu bat. Osea, izan da probablemente gure bizitzatako esperientzik potentenetako bat. 20 urte baino gehiu iraunduna. Claro, zuk ikusten bazuia ezin diozula behar bestein maitasun da energia jarri zuretzat hain garrantzitsua izan den gauza horri, zeatik ez agur. Ez? Osea, agur esatiaren jakin behar da. Agur gara izesatia kriston ona da. Porque bestela batzutan, badakigu momentuan ate bat izbaizu izten, gero ze gertatzean. Orduan, guke grisesei kriston maitasuna dio, eta horretik ikuste genuen, agur esateko modua oain dala. Eta agur funeral eder bat, osea gu nahi duen bezala, eta maitasun handiz ingo jo. Eta guretzat agur hori izangoa oso importantia.